HJZ edo akabatu egin zaitugu. Horixe da Oian Arana Eskoriatzarrak Maria Alonsorekin batera sortu duen autoetnografia eszenikoaren izenburua. Sortu eta aurkeztu ere egin dutena, Domekan egin zuten aurkezpena, sortze prozesuaren lekuko izan den Azpeitiako Dinamoan bertan. Jakin nahi izan dugun zer den lana eta nola ez, nola joan den aurkezpena bera ere. Oian Aranaren jaioterrian Eskoriatzan egin dugu harekin hitzordua. Berriz ere gaua luzatzen hasia, ta ni berriz zure bila. Oian Arana, kaixo. Opa. Zer moduz joan zen Domekako aurkezpena, zer moduzko harrera izan duzuen lanak? Gisa esan nik, esango nuke ondo fansala, gubentzate gorputzaldi honakin urten ginen eta bertaratu zien epe hori adierazi zozkuenez, haurek gustora egon ziela eta mogidu zotziela zeo zer guk eindako horrek. Orduan, ondionez gara elkartu Maria eta Bixok ez gara egon tranquil berroetan honen inguru, baina uste dute Bixok gorputzaldi honakin jarraitzen dugula eta elkartzen garenean be balorazio positibo egingo dugule orokorrian. Autoetnografia eszeniko bada, zer da? Autoetnografia eszenikoa da berba pedante bat ipiniotzaguna pixkat janzteko edo, ez? Baina bai izan da, Maria eta Biok ezagutu ginen gizarte antropologiako master baten, eta bertan hasi ginen elkar ezagutzen, elkarren anen berri eukitzen eta bar. Eta orduan, gure sorkuntza prozesua garatzen joan den neurrien konturatu ginen, momentu baten nahi gabe edo gure harremana hortik sortu zalako edo ari ginela hausnartzen artea egiteko metodologia eta antropologia egiteko metodologia non elkar daitezken ikertzen edo hortan ari ginela muga horiekin jolasten. Eta bai, niri aurrekari bezala okurritzen jata adibidez Artxibo Biluzia antzerki obra edo Daneles Arriugarteren azken novela beste zerbait, badirela pixkat obra bera egiteko ze baliabide erabili dituzten esplikatzen daue obran bertan, ez? Badiola pixkat meta obrak bezala, eta gure obrak badauka hortik ere, ez? Pixkat sorkuntza prozesuari honra egiteko egin dugu azken pieza, orduan, apur bat pixkat aipatuz antropologiatik gatozela eta bar, erabaki gendun autoetnografia eszenikoa berbie jartzie, azkenean guk egin dugun bide baten esplikazio eszeniko bat ematen dugulako. Eta izenburua bera ere kuriosoa da, HJZ edo akabatu egin zaitugu? Bai, HJZ die sigla batzuk esaldi batenak, obran bertan argitzen da zer esan nahi dagoen, ez? Orduan izenburutik bertatik sortu nahi izan dugu elako intriga bezalako bat, eta horregatik aurretiaz ere ez dugu zabaldu ez sinopsirik, ez antzeko ezer, pixkat asmoa badalako jendea jotea oso ondo jakin gabe zertara doan. Eta orduan asko jokatzen dugu publikoaren parte hartzearekin, eta hartu emanek horrek sortzen daue obrie bera, ez? Orduan, segun eta nola hartzen dauen publikoak esaten duguna edo egiten duguna, modu batera edo bestera gestionatzen dugu guk ere estenan, orduan obra bera aldatzen da. Eta orduan izenburua bera da, pista bat, ez? Zalantzara zaramatzan leiho bat esango dugu. Aipatu duzun moduan hortaz, improvisazioak berak ere badauka lekua, ez da, kasu honetan? Bai, berez badago lerro markatu bat edo badaukagu gidoi bat esango dugu, baina gero hainbat zirrikitu izten ditugu libre, gerta daiteken horri ere erantzun ahal izateko. Sorkuntza prozesuan ari ginela konturatu ginen improvisazioak berak dakartzan kaosa, nastea, inkluso antxietatea, interesanteak ziela egin gendun horri erantzuteko. Orduan itxi ditugula hor momentu batzuk, zirrikitu horiek ikusteko ea zer gertatu leiken. Esan duzu gorputzaldi honarekin, atera zinetela aurkezpenetik Maria eta Biok, eta halaxe, helarazi zizuetela bertan ikusentzule izandakoek ere, zer piztu duzu eurengan, zer transmititu nahi izan duzue?
Esan bezala ez daukagu asmorik aurrez esplikatzeko obra zer dan, zer ez dan, gai jorratzen dien eta bar, baina bai, esan bezala egin dugun sorkuntza prozesuaren lagin moduko bat da aurkezten duguna. Orduan saiatu garena da, gure sorkuntza prozesuan zeharruki ditugun gorabehera emozional horiek ere egon daitezen obran bertan, orduan publikoak transitatzen dituen bat emozio diferente, guk sorkuntza prozesuan ere bizi izan ditugunak. Eta lehendabiziko aurkezpen horretan egondakoek jakina ahal izan dute, gainontzekoek ez dakigu, aukerarik izango dugun, zuek ere ez dakizuelako oraindik ere oso seguru honek bigarren aldirik izango duen edo behin egiteko etorri den. Bai, hori da, sorkuntza prozesu luzea izan da, hainbat gorabehera eduki ditugu, hasieran beste zerbait zen, eta asko aldatu den gauza bat izan da, eta guretzako inportantea zen Domekako aurkezpena, amaiera bat eukitzeko proiektuak berak ez. Orduan, amaiera hau eukita, oin tarte bat hartuko dugu pentsatzeko, ia nahi dugun amaiera hau beste hasiera bat izatea ere bai, edo konforme gauzen hori bukaera izatearekin, orduan ezin dugu jakin. Ikerketa lan bat dago ez da, lan honen atzean, ikerketa bera ondratu nahi izan duzuen nolabait esatearren, baina ikerketak berak ez du lekurik ez denan, zergatik? Interesanteago iruditzen jakulako bideari garrantzia ematea, ez? Ematen dau beti bestela emaitza itxi bat aurkeztu behar dozula, gauza logikoak esan behar dozula eta jakin behar dozula perfecto nora iritsi zaren, eta guretzako nahikoa da guk hori jakitearekin eta interesanteago iruditzen jaku bidea partekatzea, orduan oso argi ikusi gauen hori eta hori egitean ahalegin du gara. Hortxe jarri nahi izan duzue fokua edozein kasutan zer da ikertu duzuena eta ez dakit ondoriorik atera duzuen horietakoren bat aurreratzeko moduan egon zaitezken. Bai, esan bezala ez, asko interesatu jaku antropologiaren metodologiak nola aplikatu daitezken arte eszenikoetara edo literaturara edo idazketara ez badani, asko interesatzen jaten gauza bat da, literaturak eta etnografiak daukien harremana, elkarrera gainean, niretzako euskal literaturan azken urteetan argitaratu dien liburu asko oso etnografikoak die, eta ni horrekin nago aprobat, nik antropologiako gradua ikasena bai, eta badaukat horrekin zera bat, orduan, gu atera dugun ondoren nagusia da, eta hori da obra bera ez, bateragarriak diela edo elkarren eskutik joan aldiela edo antropologia baliagarria dela artea egiteko ere. Orduan, hori da ondorio nagusia, obra bera bestela litzake existituko ez. Kulturaz, kooperatibak eskaintzen dituen sormen egonaldien bitartez, ez da, landu ahal izan duzue guztia, zer moduzkoa izan da egonaldia bera? Egia esan oso esperientzia politxa izan da, Maria eta biok aurretik hasitza gengo zen lanean, eta enteratu ginenean sorkuntza egonaldi hauek existitzen ziela, ez gendun zalantzarik egin eta izena eman gendun, eta negoteko suertea eduki dugu, 15 egunez egon gara bertan, eta behar izan ditugun baliabide danak eskaini dozku kulturaz kooperatibak, eta ez dakit sekula egon zaren, baina niretzako oso politia da ikustea nola funtzionatzen dagoen dinamoak berak arteko izpenerako espazio bezala, ze bizirik dagoen, ze hartu eman daukan herriko jendearekin. Eta niretzako oso politia izan da bertan egon ahal izatea eta proiektuari buru belarri ekiteko baliabideak eta espazio eukitzea, ze hori artean aprobate utopikoa da ez, normalean norbere poltsikotik eta norbere etxeetan egiten ditugulako gauzak, orduan holako espazio bat ukitzea kriston suertea da, eta gero espazioa barrutik ezagutu alizat eta proiektua ezagutu alizatia ben, niretzako oso berazgarria izan da. Aipatu duzu ez da, ikasketek elkartu zaituztela Maria eta biok, hainbat interesetan egiten duzuela bat baduzue buruan elkarrekin zerbait gehiago egitea? Egia esan ez dakit, ondion proiektu hau ez dugu itxi, esan bezala hoin hausnarketa prozesu bat abiatuko dugu ikusteko ia ze bide hartuko dauen, eta hori erabakitzen dugunean ikusiko gu gure bideak bereizten dien edo ez, zertarako bai, zertarako ez, momentuz proiektu hau amaitu arte honetan egongo gara. Horieken zer gertatuko den ikusteko zain beraz, Oiana Arana, bertsolari, idazle, sortzaileak badu besterik momentuotan esku artean?
Ba, egia esan, proiektu honek, nik, asko idatzi izan dut bizitzan, eta poesia bai eukiotela azken urteetan nahiko blokeatuta, bestelako joera batzuetan edo aritu naz, eta proiektu honen bitartez asko berraktibatu jat poesiarako grina. Orduan, banabil poema batzuekin lanean, eta lako proiektu bat dakart laizter, esango gu. Oian Arana, eskerrik asko. Zueri.